Hobe da zer ez egitea. Hori esaldi bat jendea guletzen ez duena, baina beti zerbait egin behar da, jendea dauka, antolatu, ara jun, manifa, eskutik helduta egon, beste 1000 ekimen herri honetan planteatzen dira, askotan planteatu dira. Eta hori jendea uste du, gauzak egiteagatik beti dala positiboa. Zerbait egitea, kale ateatzea, manifestatzea, eskuaran alde zaudela, presoak askatzaren alde eta bar. Eta hor, azken batean planteatzen den ekuazioa edo, hau da, zapalduta gaudenean, gure integrazio eta gure disoluzioa bilatzen duen botere baten azpian gaudenean, zein ekimen da horren konplize esan dezagun, eta zein ekimen da askatzailea. Jakin behar da bereizten, ekimen batzuek dira gu Espainian edo Frantzian integratzen laguntzen duten ekimenak dira. Naizta itxuraz izan euskaran aldekoak eta ez dakiz zer, hor klabe ideologiko batzuk egoten dira. Horren ekimen batzuek areta gehiago integratzen zaituzte sisteman eta menderatzailearen kulturan eta kultura politikoan. Beste ekimen batzuk askatzaileak izaten dira. Uko egiten diotelako, printzipioz, menderakuntza onartze horri, menderakuntza legitimatze horri. Horren, balantza batean jarri da, ekimen honek ze onura dakarkio Espainiaren menderakuntzari eta ze onura dakarkio herri honen askatasun egarriari. Eta orduan, Espainiari eta Espainiaren sistema hemen legitimatzeari ekartzen dion onura handiagoa baldin bada, herriaren askatasunari ekartzen diona baino, orduan, ekimen hori kalifikatu ezakegu, ekimen integratzaile bat eta asimilazionista bat dela, ekimen alienantea dela, eta hor ez dugula parte hartuko. Ez dugula lagunduko Espainiaren nagusitasuna hemen legitimatzen. Eta horri ditzen zaio, ezer ez egitea. Kasu horretan da ezer egitea oso onuragarria. Hori da.